Mas orain ezkerretik aurrera, Ebenepoel segitzen du buruan, kilometro terdira jarri da eta begira, atzo ez araxe, ahoko zuloan utzi behar dio. Eta badu Alaphilippe, azken erreleboan Alaphilippe, Pello Bilbao gainean duela, ia eusten dion Pello, Gortzar Maillota buruan, aixe, ia, Erne, Pello Bilbao irabazi du! Itzuli gozez, eta hortxe, ez da zarantzarik. Etapa garaipena Pellorentzat, iaz bi etapa. Lortu zituzten Euskaldunek, aurreneko Alex Aramburu sextaon, bigarrena Jon Izagirrek Hondarribian, gaur Pello irabazi du. Itzulian aurreneko etapa du Pellok. Hemen errepikatuta berriz ere. Koloka oso ondo, hirugarren jarri da behen atzian, baina erremontan, berda? Alaphilippe distantzi txikixia zagoan. Eta Pello jota etorri da, Pello. Asko jodu. Jo egin du, Repetxuan, ebea izan da, azkenengo 4 kilometro faltan beha jodu eta karrera gogortzen, eta ikusi du, ondo iritsi da, indarrez iritsi da, eta indar horrek pasau ezin dio. Ikaragarri egin du Pellok. Italiako giroan etapak irabazitakoa da.